Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Lehenengo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, txikerra duk hori. La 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 la. Bigarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, nagia duk hori. Pepe, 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 pepe. Hirugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean, luzea duk hori. Hirugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean, luzea duk hori. Laugarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, sendoan duk hori. Laugarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, sendoa duk hori. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, lodia duk hori. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, lodia duk hori. Iopa! Kaixo Bilbo! Arratsaldeon! Zer modu zarete ondo? Ja, orain, samamesen botako zenuketen garrasi altuena baino zenkiago erantzutan nahi dut, bai? Zer modu zarete? Ederki ba, aizue, gu benetan pozik gatoz. Batez ere, Pepito, aztoratuta dabil arratsalde osoan. Zer, deituko aldiogu deno batera. Ja, ba, zenki, Bat, bi eta hiru. Pepito! Pepito! Berandu nator, oso berandu. Ui, hoi da hoi traje dotorea. Zer, norbaitekin geratu zara, ala? Bai, nire Andre Gaiarekin. Zuk? Andre Gaia daukazu, Pepito? Bai, eta ezkondu egin behar dugu. Noiz? Gaur bertan. Non? Hemen, geltokian. Ai, munduko makinaririk zoriontsuena naiz. Poste naiz, benetan poste naiz, Pepito, zorionak, Eskerrik asko. Zuek ikusi alduzuen nire Andre Gaia. Ba, dirudienez berare atzeratu egin da. Ondo hasi gara. Ja, Pepito, eta kontaguzu, Nola izena du zure Andre Gai horrek? Munduko izenik ederrena dauka. Txiribibine. Txiribibine? Ez dut izen hori sekula entzun, baina tira. Eta,
Nola ezagutu zenuten elkar, artista? Interneten. Berak, mezu hau bidali zidan. Pepillo txoropito maitea. Gaur bertan ezkonduko naiz zurekin txorizo otarteko baten truke. Maite zaitut. Kurrus, kus, kus, kus. Txiribibine. Kontxo, txiribibine, azen eskapuska. Neska ederra, bai, Aizu, Pepillo, erlazioa ganora zazteko otarteko eban beharko diozu, Bai. Hementxe. Hemen duzu zure txorizo otartekoa. Kurrus, kus. Tira, eta orain, musu bat eman beharko didazu, ezta? Gure maitasuna ofiziala bihurtzeko. Txiribiton lotxabakoa! Ziri garanta sartu dit. Ez asarratu, Pepillo, bikote oso polita egiten zenuten txiribibinek eta zuk, Kaka zaharra! Munduko Andre Gairik itxusien aukeratu dut. Eta gainera txorizo tartekoa lapurtu dit. Tira, internetean ligatzea arriskutsua da, Baina orain, aztu ezkontza kontuak eta ekarri zozketakutxa, Gaurko 4 lehiakideak aukeratu behar dituguta. Bai, nagusi, hori egingo dut. Baina konponduko ditut nik kontuak txiribibinere. Nene, udaberriko lorerik erakargarriena baino guapago zegoen txiribiton, Ikusi duzue? Nene, guapa. Baina tira, guapa goten direna gure ikazkinak dira, guapa eta guapo, ezta? Ikusi nahi aduzue gaurkoa zeintzu diren. Tira, ezagutu ditzagun gure gaurko ikazkinak. Ara! Eman. Hori da, ikazkin guztiak zozketak utxan ditugula, talde gorriarekin hasiko gara lagunok, ia ba! Monika Salcedo da lehenengoa, ia ba, Monika! Arratxaldeon, guapísima, ze moduz? Arratxaldeon, ondo? Bai. Konten ez da? Bai. Ederki ba, ia ba, talde gorria osatzera guaz orain. Bigarrena... Mirari Arana, etor da dira segituan! Aupa, Mirari, atxaldeon! Haze sorpresa, ez da? Konten zade? Bai, ederki ba, ze bi neska panpoxa ditugun talde gorrian, Eta urdinan, Pepillo? Urdinak orain bertan ezagutuko ditugu, hemen txedut talde urdineko lehenengo partaidea, eta bere izena, Arrate Bilada! Kaixo, Arrate? Zer moduz? Bizikleta eramateko asmoarekin? Bai, horrela behartzaitugu, primeran. Eta orain zure taldekidea ezagutuko dugu. Hemen txe. Lagun. Olatz Finez Marañón. Kaixo? Ara, biak horregi ze ondo ez da? Irukota ederra ezagutzen dugu ez aldala. Gaurdan 3 urte betetzen. Bai? Zorionak zenbat urte? 9. Bederatzi, ara, tak, eta mutil lagun aurkitu duzun eska. Zorionak. Tira, Pepillo azkenean ez du ezkontzea lortu, baina orain bere depresioa baretzen saiatuko gara, ikatza biltzen dugun bitartean, Gero arte, berala egongo gara zuekin. Agur! Agur!
Kaixo Bilbo, arratsaldeon! Erne. Hemen daukazuen nire azken asmazioa. Txorimalo magikoa! Eta bere izenak dioen bezala, txorimaloak txoritxoak uxatzen ditu. Eta txori hoiek gaiztoak eta bihurriak badira, asko zobeto. Ara, hemen dator kategoriako pajarua. Kaixo, txirrizpio! Txirrizpio eta kompainia! Arratsaldeon Portugalete! Arranbilete, Santurtze Bilbao Portugalete! Arranbilete, txakurraren bustan atente! Mirri, ez gaude Portugaleten. Santurtzin orduan? Txakurraren bustan atente? Mirri Bilbon gaude eta hau antzoki honek Arriaga izena du. Noski Bilboko ziudade handi eder horretxuan gaudek, eta hori ospatzeko Afrikako irelengusu krokodiloa ekarri du. Ez ba, hau ez da nire lengusua. Hau nire azken asmazioa da. Txorimalo magikoa! Noski, horretxegatik aurkitu zibazik ideantza, ere txorimalo galantaintzelako! Aizak Mirri, nire txorimalo hau ez duk txorimalo arrunt bat. Hau harrigarria da. Ez dukik sekula santan onelako gauzarik ikusi, Mirri. Zer egiten du, goxokiak doan eman? Ez, begira, entzun ondo mesedez, arretaz. Inguratuai eta jarriabi bere ondo-ondoan alboan. Eta goxo, belarrira xuxurlatu iezaio. Hankapalo, txorimalo, egunez jan, gauez lo. Hemen ondoan dago? Ondo ez, ederto baino edertoago. Eta orain, esan dakoa. Goxo, xuxurlatu belarrira. Goxo. Hankapalo, txorimalo, egunez jan, gauean lo. Penas, izarrak eta San Pedroren bizarrak ikusi diat. Baina Mirri, ez aldiat esan, goxo, itzekin beruala. Gia, goxo. Ozenek esan diok? Goxo. Baina bada espada ere, beste aldean jarriko nauk. Nahi duan bezala. Hankapalo, txorimalo, egunez jan, eta gauean lo. Goxo, motel, goxo. Hankapalo, txorimalo, tripa handia eta ipurdia potolo. Entzun alduzue turuta hori? Txorimalo gaiztori nire aztindu nagoena. Txiribiton, nire adizkide oia. Triste nago. Tira, Mirri eta Txiribiton akabo lizkarrak. Hau, txorimaloaren historia hau ez dakit, gaurko saioa humoretsua azteko aitzeki bat besterik ezen. Eta gainera, Mirri eta Txiribiton, gu Txirri, Mirri eta Txiribiton gara aspaldiko lagunak, horregatik ez gara asarretuko, ez da? Batzuetan garela dizkide bakarrik, babolio, ez duk egia. Beti, behingoagatik,
txirrik arrazoia xaukak, Adiskide onak gara benetan. Aizu, hemen daukazu erritmo berria. Jarri dantzan oraintxe bertan, oinak eta gerria. Inoixo, triste batxoreta lan izgainezka. Gokana etorri, alakori ez da. Oinazte guzti entzako erremedioa. Malkoak bihurtzen ditugu irrifar gozoa. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide onak gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla trajetzena, baiet, baiet. Bilin bolon, kanta de xampean. Asmorik ez dugu inorteko pakean. Txirri-mirri eta gure txiribiton, 8. marabila. Pozaren leio guztiak zabaltzeko, maratilla. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide onak gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketzena, baiet, baiet. Baiet. Horan arte ezin inolaz ere guztiz animatu. Hirurok ederki asko dakigu, zuek nola zirikatu. Gorputz hori kilinkalan dardarka, ugi gauza erreza da, eta... Baina eskenan nago itzen dena, hartaburu edo kaikuk nalanta. Ez geldituk balore modura, nortaterako sain. Nantzan asilea banatuta, amona zu ere bai. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide onak gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketzena, baiet. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide onak gara benetan. Erne Bilboko txampiño itxosiak, munduko gizakirik maltzurrenak, modernizatu egin gara. Buala! Ikusten duzue traste hau, ikusten duzue? Ba ordenadore honi esker, mundua gobernatuko dut, bai. Bai, interneta, sare informatikoa, irudi digitalak, dena nire mendean hartuko dut, bai. Gora kakusai eta doroni kakusina bere andre gaizikina. Eta hasteko, gertaki hau nire mendean hartuko dut. Ta zuek, nik esandako guztia egin beharko duzue. Argi dago? Zuek! Bai, senyora, esan behar duzue. Bai, senyora! Arkonpon, Pepitxo majaderuenek, ideia zora garria eman dit bai. Nik ere interneta erabiliko dut Maitane Txolin hori engainatzeko. Jakoz kanpo utziko dut. Out, orzai! Mezu pozointxu bat bidaliko diot eta... Ea. Kakazarra! Virus madarikatua! Jas! Kakusina zikinak! Beste zerbait improvisatu beharko du.
Baina ez du asko jaungo berriro ligatzen saiatu arte izan ere, gaurko ikazkinengan edertasuna daukagu nagusi, begira, ze guapa diren. Ia, lehenengo lehiakidea Monika Salcedo baietz? Bai. Zenbat urte dituzu, Monika? 6. Ederki bat, azten marrazki gustatzen zaizu gehiena, barrazki bizi? Zintxan. Zintxan? Aizu, eta lagunekin eta zer da gehien egitea gustatzen zaizuna? Ba, bizikletan ibili. Ara, bizikletan ibiltzea, orduan lehiaketa aproposea etorriztea? Tira, ia sorte daukazun, Eta bigarrena Mirari Arana dugu, ezta? Bai. Aizu, Mirari, txoritxo batek esan dit, instrumenturen bat jotzen duzula, zein? Pianoa. Pianoa? Ara, pianista bat hementxe daukaguna. Eta, norbait agurtu nahi alduzu? Ea. Esan zein? Amak eta lagunak. Ama eta lagunak, tira, bagurtuta geratzen dira, eta momentu zuen txalo beroa, merezi dute, txalak! Primeran eta hemen talde urdina beste bin eskatin pospolinez osatua. Nortzaitugu polita? Arrate bilada. Arrate bilada, oso ondo. Eta zure musikan trebea omentzara, zer jotzen duzu? Pianoa. Ara, 4 parteren artean bigarren pianista izue. Eta traje dotorenekin etorren ez dela aprobetxatuz, nerekin ezkondu nahi alduzu? Bai. Bai, ikusten. Ze gusto dotorea dakazun neska. Eta nor dugu neska polita hau? Olatz. Olatz zer? Finez. Finez, oso ondo. Ez du artista trebe omentzara, hola, zertan? Baletean. Baleta dantzatzen, oso ondo. Eta zu nerekin ezkonduko altzinake? Bai. Bai, ikusten, hemen gustu ederreko jendea daukagu ez zuen. Baina gustonena gure Felipek dauka, beraz, etor dadila segituan. Atorra da, Felipe! Pizkanaka badator eta pizkanaka guk ere gure lekoak hartuko ditugu, bai? Etorri honera? Ederki bai, zu Monika zurekin hasiko gara, bai? Nahi duzu? Badakizu nun daukazun lekua, eta hasi nahi duzunean, haupa Monika! Bat! Primeran! Iepa! Harimo Monika! Ia kontzentratuta lasaitu, Ui! Ia! Bi! Oso ongi! Ia ba! 3! Ederki zabiltza Monika! Ia ba! Lau! Sartu ditu guztira eta orain Mirariren txanda da, beraz, Mirari, hor duzu zure lekua eta hasi nahi duzunean, animo! Iepa bat! Oso miazitzea, animo Mirari, ui! Ia, bi! Ederki! 3! Jesús eskabo, indarra! Ui! Animo Mirari, ui! Ia laugarren mori, Aupa! Ui! Aupa Mirari! Konzentrau, Osoki! Eseri bankoan momentu baten eta talde urdinaren txanda da lagunok. Arrate, hola, zuen txanda. Ia ba, etorri Arrate honera, ez bildurtu. Arrate, hor duzu zure lekua. Beraz hartu eta hasi nahi duzunean. Aupa, ai! Ui, animo Arrate! Ui, ia! Iba, maitxatizea! Ui, animo! Bi, bikain! 3, ederki zabiltza! Lau! 6! Tira, Arratek 7 sartu ditu eta orain Olatzen txanda da. Beraz, Olatz, animo, eta hasi nahi duzunean. Hau Olatz! Bat! Ja ba, 2! Haze martxa, Ui! Ia! Hori da, lekutikan. 3! Animo, Olatz! Lau! Neskado, punteria! Ja ba, 6! Primera zaritza! 7! Ederki! 8! Guazen aurrera, eta semifinalari errepaso txiki bat emango diogu. Ia ba, gure lekuak hartuko ditugu,
Eta lagunok talde gorrian hause pasatu da, Monika 8 sartu ditu eta Mirarik berriz 7, beraz guztira 15 puntu dira, txalba baientzako! Osondo! Eta talde urdinarekin zer gertatu den ikusi duzue, Arratek 7 katpusketa sartu ditu eta Olatzek berriz 10. Guztira 17 eta talde urdinak final handia jokatuko du. Zorionak! Tira, talde gorria berriz ez du finala jokatuko, baina behaientzako ere opari zoragarria ditugu. Ez dira bizikleta, baina motxila hauek polita dira baita ere, txalba baientzako. Hori da! Ederki finalerako mentalizatzera goaz, badakizue oso zaila dela, talde bereko lehiakideen artean lehia egitea, beraz, pixka kontzentratu eta ondoren etorriko gara, gero arte! Agur! Andereño, maitane, segurola? Kakatxofeko kontea nauzu, zure zerbitzari fin eta leiala. Kakatxofeko kontea? Zuetzara nerekin eskondu nahi duena. Bai, neu nauzu Karpatoetatik etorritako senargai aberatsa. Ze, dena ondo potxola? Ondo nago mila eskerre, primeran. Ai, hau da emozioa. Bueno, mugi orduan. Oraintxe bertan ezkonduko gara. Hementxe bertan, Bilbon. Gainera, opari tradizionalak ekarri dizkizut. Bai, ardiaren gorotzak, ontzaren begiak, eta vampiroen mukiak. Hau da, altxorpuska, Aien, eskuzabala gero. Aizuta, galderatxo bat, Nora joango gara ezkonbidaian, Ezkonbidaian, bai. Bai, intxortaeneko gaztelura joango gara. Oso toki eksotikoa da. Ederki, konbentzitu egin hauzu, berehala itzuliko naiz. Ergel hori, intxartakako bazulora eramango dut zuzenean. Nagusirik gabe, akabo geltokia. Eta geltokirik gabe, akabo txirrimirri eta txiribitan. Ze maltzurra naizen! Kontxo, Lady Di eta kompainia. Arratsaldeon, kakatxofeko jaun puntia. Maitane segurona nauzu, zure andere gaia. Bera, txirritorena jauna duzu. Berak ezkonduko gaitu. Eta beste biak nire bihorezko damak dira. Bueno, ongi da. Asi egingo gara. Begira, ondo iruditzen bazaizu, Bizkaiako hiriburuan gaudenez, Bilboko usadio zaharrari jarraituko diogu. Bilboko usadio zaharra? Bai, lasai, kasu hauetan normalena izaten da eta... Begira, usadio zaharrak onela dio. Nahi baduzu Bilbon ezkondu, zure burua ondo atondu. Dama agurgarriak, ekin lanari. Zer dau! Aristokratoi! Ez zaigu hura bat ere gustatzen, barkatuko didazue, baina... Sentitzen dut, baina senargaiak garbi egon behar du. Bilboko araua da. Beraz, jaboia mesedez. Jaboik ez! Eta bukatzeko, Andregaiak musu eder bat eman behar dizu
bere maitasunaren seinale. Mutxurik ez, mesedez. Kakusinari ez zaizkio musuak betere gustatzen. Eta gainera, hori ez da. Hori ez da baitane. Hori Pepito itxusia da. Itxusia, zu baizarela itxusia, kakusina nazkagarrixe. Itxusi mortala! Eta gure eskuetatik palatzean are eta itxusiagoa. Dama gurgarriak, eman egurra! Akabo, kakatxofeko jaunkuntia. Gizajoa ez da luzaroan ezkonduko, ez horixe. Zer, Pepito, geltokia ondo desinfektatu duzue? Bai, primeran, etortzaitezke gure lehiakidekin, beldurri gabe. Ederkira, mentxegato, ze guapa! Aizue, beraz dortu duzue kakatxofori hemendikan botatzea, ez da? Kostata, baina bai. Espero dut gure tren magikoa ikutu ez izana, bestela txikitu egingo dute. Tira ba, izan ere, orain gure ikazkinek jaten eman bar diote Peliperi, Hementxe daukagu, lehenengo lehiakidea Arrate Bilada da. Berak 7 urte ditu, bilbotarra da, eta bere lagun guztiak agurtu nahi ditu, beraz, txaloak beretzako. Txalon dira. Eta final handiko bigarren partaidea, Olatz Finez, 9 urte bilbotarra eta artista hutsa. Bai balet dantzaria eta bai bibolin jolea. Eta gaur gainera bere urte betetzea, txalo zaparra bat berarentzat. Zorionak. Eta orain final handia jokatzeko, Felipe besterik ez zaigu falta. Maitia, zatoz! Ara, finalarekin hasi behar dugu. Jaba, gure lekutan jarriko gara. Hasiko gara, Arrate, bai? Ba, ikusi, ordu zuzure lekua eta hasi nahi duzunean, haupa, Arrate! Haupa! Iepa, bat, erkezitzea! Iepa, animo, Arrate, kontzintzatu eta laksaitu, 2, primeran, 3, ederki, 4, hau da, martxa! 6, zartu azkenean, 7, Iaba, 8, 9, Jesus, Arrate! 9 sartu duzu, konta egon gozea, za? Ederki ba, eta orain Olatzen txanda da, beraz, Olatz? Hau, Olatz, hartu, zure txanda. Eta ia ba, hasi nahi duzunean. Iepa, animo, Olatz! Ui, ia, ia, bat! Hau, Olatz, ui, ederki aizea! 2, primeran! 3, bikain, oso gizagutza! Ui, ia ba, 4, bai! Hau, Olatz, 5, oso gi, hori, 6! Finala bukatu da, eta guazen gure lekuetara berriro ere. Eta ikusten zagun ze gertatu den. Arratek 9 sartu ditu eta Pepito Olatzek? Olatzek berriz 8. Beraz, gure gaurko irabazlea Arrate dugu txaloa beretzako. Ederki eginduta. Primeran. Ara, Olatzek raketa eramango du opari eta zuen txalo ikaragarri hau. Zoriona. Eta Arratek 9 sartu dituenez, beretzako txirrinda zoragarria hau. Zorionak, Arrate, Tira ba, gaurkoan ere gure ikazkinen arpiak alaitzea lortu dugu eta orain opariekin gozatzea goaz Bilbotik, gero arte! Agur, guazen! Kitxo, eskarmentu ederra eman diogu tximaluze arraio horri, Egun batzuetan meintzat ez eustezte, puskarrik botako duenik, ipurriko galantak eman dizkiogulako. Ondo, haize dizkideak, baina orain tajuzko zerbait egin beharko du hemen, ez da? Txiribitonek eta biok, txakur txiki polit bat esagutzen dugu. Txuri beltza data. Nik ere ezagutzen dut txakur hori, ez du koske egiten. Eta begi bat izten du jolastu nahi badu. Ea, nola izena du txakur maitagarri horrek?
Pintxo, ez? Pintxo jatekoa da, Pintxo! Pintxo! Batisten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data ez du koske egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Beltza data, ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere
Hau da marka, lagunok. Mirri eta Txiribiton biak gaixo jarri dira. Batak tripako mina du. Eta besteak berriz, sudurra hunditu egin zaio eta piper bat bezina hundia jarri zaio. Izugarria. Gixajoak! Baina, lasai, ez kezkatu. Txirri oro jakitunak bere azken asmazioa borobildu du gaurko. Hementxe duzu zuen aurrean, gaixoak sendatzen dituen makina! Azer gelkeria! Bira, entzun arretaz Lolita erizain agurgarria, nire marabila hau martxan jartzeko lehen da bizi palanka gorria sakatu behar da. Eta ondoren palanka berdea. Horixe. Oso argi dago! Lehenengo berdea eta gero gorria. Ez. Lehenengo gorria eta ondoren berdea. Ufa! Ze komplikatua den! Tira, emakume argia eta listoa zerazu, eta ziur nahi segituen ikasiko duzula, Ez natuko aldiazu bitartean, Mirri? Bai, Azkar ba, Lolita. jauna. Kopiraz, Txiribiton, babolio, txise egin dira gainean. Ze uste du potolontzionek, Adakizue, potolo hau gezurretan aritu da, eta sudurra hazi egin zaio Pinotxori bezala. Txiribiton, potolo dago, bai? Baina zuk ere sekulako tripatxoa daukazue. Olentzero ematen duzu. Aurdun nagoela ematen du, Tira, hau da deskalabroa. Mirri, meserez, Ekin lanari, Lolita. Baina, txirri, nor da tipa itxusi hau? Lolita kukurruku, erizain diplomatua eta kolegiatua. Ba, gauze bat izango diate, erizain diplomatua eta eskolatua izango du, baina bizarra zauzkaz. Erizainok, lan asko egiten dugu, eta ez daukagu gure burua atontzeko astik. Tira, arrazoia du. Noski, nire makina probatzeko momentu eritsi da. Beraz, ire tripa handi ustel hori sendatu behar diagu. Tira, Lolita, ekin lanari! Bai, horixe, neuk sartuko zaitotxi. Bakarrik sartuko naiz. Bai, sartuko naiz? Banoa. Tira, dena prest, Mirri sendatu behar dugu, Utzi niri. Traste hau martxan jartzeko espezialista izan behar da. Arrazoia duzu, Lolita. Gogoratu, lehen da bizi, palanka gorria eta ondoren palanka berdea. Tira, azkar. Hori, lehenengo berdea eta gero gorria. Eta iso, Txirrik konzentratu egin behar du eta... Bai, arrazoia du Lolitak, isiltasuna behar dugu Mirri ondo sendatzeko,
piztu, mesedez, argia piztu. Oh, zoragarria! Nire makina ondo dabil! Argia piztu, mesedez, argia piztu. Betiko mirri itzuli zaigu moñoñoa eta nahiko kalabitatea dira. Zoragarri! Sabelean ez, baina buruan du honek aberia. Egia, txinibiton, arrote honak pixekin dizu buruti bera, bai hoxe. Txiribiton, potolon, tira! Motel hori duk sudur pusketa handia! Piperro baina handiagoa! Ui! Ebakuntza larria, egin beharko dugu Txiribiton! Venga, guazen. Lolita kukurruku nauzu. Bai, Txiribiton. Erizain diplomatua? Lasai egon esku honetan nago eta tira! Primeran! Geldi hor. Nork itzali du argia. Geldi hor. Nork itzali du argia. Geldi hor, motel noragoa, kontxo! Zartzako bat... Atorrona! Atorrona! Tira! Ez dian deseri ikusten. Ba, tira, eserien, bestela muturra puskatuko duketa. Tira! Oh! Hau, harrigarria, benetan. Aizu hemen, zerbait arraroa gertatzen da, ez? Nire makinak oso ondo sendatu du, baina itxutua bezala atera da. Ez kezkatu, Txiribitonekin zorte hobea izango dugu. Bai, ea. Gogoratu bada, lehen da bizi palanka gorria eta ondoren palanka berdea. Bai. Lehen ere, horrela egin dut ez da? Dena prest, Lolita? Ez egin kasurik, mokitzu hauei. Nik beti ongi betetzen ditut zure aginduak, Txirri. Nahi duzunean? Orain txe, kukurruku, Txirri, kukurruku. Seguru ondo egin duzula, ez da? Deskuiduan ez zinen nahaztuko? Erizain diplomatuok ez gara nahazten. Primeran, ikus dezagun nola aterako den orain Txiribiton, ea! Ai! Baina, Txiribiton desagertu eginda, lurrundu eginda? Ui, Txirri, zure traste hau, matxuratuta dago. Barne kaldan begiratzera, no? Zer gertatu ditu. Bai, azkenean lortu dut garaipena. Gora kakusai eta gara kakusina. Eta orain, lehenengo berdea eta gero gorria. Eta akabo txirriko gaikarria. Piztu argia azkar, opilai! Azkenean lortu dut erlote hauek satanizatzea. Baina, bada espadare, begiratuko dut berriro ea, Txiribiton basurde hori desintegratu den ala ez ikusteko. Azkar, piztu argia!
pilas! Orain bai piztu zuela dia! Orain bai ikusten dudala aderki! Estupendamente! Txirito, beti bezain potolo dago, Atxirri? Beti bezain hortero. Aizak Txiribiton, eta ze gertatu da Lolita erizain agurgarriarekin? Ez zioan ba, zer txarrik egingo? Irekiatea kakusina zikinari, kakusina matzurrari. Guau, Txiribiton! Honetan bai, pieza ederra izatu duke! Egia lehentzuten duena, kakusina daukak hor barnean? Atentzione, mutilak! Artzailanetan hasi behar dugu eta... Aldau ardi ederra! Eta gazta ederra jango ditugu orain honekin! Momentuz, gaztakoak! Mesedez, nagusi! Ez, Pepillo! Asko entxaiatu dut. Eta mama Martxelo ere, ni ikustera etorri da. Ara, intentziona daukazu, baina azkenean beti hanka sartzen duzu. Baimen ematen badirazu, treneko bagoi guztiak garbituko ditu. Bagoi guztiak? Ikatzarena baita ere? Ikatzarena baita ere. Garbi. Ondo da, haze mauka. Baina lehenengo gure publikoaren aurrean aurkeztuko zaitut. Etorri. Lagunok, Bilbotar zintzo eta jatorrak, Felipe martxan jarri aurretik, musika erakustaldi paregabeaz gozatu ahal izango duzue. Hori. Zuekin, Pepillo Astondoa, heavy metalaren printzea. Pepillo Astondoa, heavy metalaren erregea. Hori, heavy metalaren erregea, txalo beroa mesedez. Pepillo, ekarri gitarra segituan. Bai. Pepillo, utzi fantasmanak hartu txiribitua, deitu Peliperi eta kitxo! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Barreginik bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Barreginik bapo, guazen bai plazara, antxen egingo du, gogotik algara. Ora indikan mutilak, barretxo bat bota, bota beste bat, ora indikan bota. Ora indikan eskatxak, barretxo bat bota, bota beste bat, oraindikan bota.
Barra